Andrea González eta Andoni Etxezarretak aurkezten dabe Sartadia. Bueno. Ongi etorri danon, egunon. Sartadia podcastera. Ez dakigun noiz entzuten egongo dian, baina ongi etorri xamate jau, entzule, eta ikus entzule danei, ze bideo podcast bat izango da hau. Eta hemen nago, Andrea Kintz, moduz, Andrea urduri, zela sare? Hola, zuek. Nago, super urduri, segisa, hostia, nago espia denboraren inguruan berbetan. Eta, por fin, zehose, ez da izango tan geolia, porque zingo ikutu, baina reala, osea... Behintzat hemen grabatzen gare, eta ikusiko dugu mendik zeurtetzen. Ja, moti nago, baina, fiskat igual konta biako jau, entzuten eta ikusten dagoen jendia, aber zeba garen hemen, zeba hartu dugun erabakisa, hau itxekua, ez? Ez dakit, nik ustot ideia hau indala igual urte bete, esango nuke ja, edo geixau, azeinala berbetan Andrea eta ni, podcast bat inbiako dugu, bisoi gustatzen jau asko berba itxea, bisoi gustatzen jau edutixa sortzia, eta ustot nik proposau notzula zuri. Bai, arranuan. Bai, arranuan gendela, eta, azeinan berbetan inbio, baina azkenian lana mila movida, oin arte, ez dugu euki aukeraik. Egisa da, nik beha hemen esan biharra daukat, egon gala beti, inbio, baina ez ginen jartzen. Venga, jarritzen gata initzen du. Eta benguan, izan da, en plan, tok, goienako lagunak, eta mentxegare. Baina, a ber, segaitxik Sartadia, Andrea, zaitxik erabaki dugu izen hau jartzia podcastai? Azteko komento dugunean, gaur hemen podcastan izena, esan duzko oso bergarakoa dela, eta, gu bergarakoa da. Eta segaitxik, azkenian, da realidade bat, oza, buruti jota gare, kerzen Sartadia daukou. Eta... A ver, batzuk ez datzuk gaino geixau. No mira nadie. Ez, baina geixau dagoen ginela, proposamen desberdinak lantzen. Eta gustatzen ez. A ber, gune ginen beha izatia pixkatxo bat podcasta informala edo lagunen arteko lan, ez? Izketa bat bezala izatia. Eta orduan, atzalde bat kotile, esan ginen, Sartadia da, itza. Geixen gerturatzen dana gure esentziara, gure vibesei. Eta, pixkatxo bat, holan, basue bai jakitzeko gure asmoa da astero atal bat etaratzia, gaur izango da lehenengo saioa, hemen ikusten dozkuzue Andrea eta Andoni bakarri garela, baina gauzatxoak etorriko dira. A ber, anda, ez nogon diokan konfirma gauzak. Gure asmoa da, gonbidatuak ekartzia. Kigori zaila dala. Baina, zuek bai insistidu jendiai, Eta bat ematek nahi baldin bau etorri, gure Instagrameko kontuan edo dana alakoa gurekin harremanetan jarri, eta superongi etorrixa da edozein podcast honetara. Baina ez edozein jarrera, Hori da. Edozein pertsona bai, baina edozein jarrera ez. Hori da. Eta hori esan da, hasiko pixkat, esplikatzen zeintzu ganez, edo zeba garen hemen. Orduan, Andoni proposatzen dutut, deskribatzeko ezein zan, edo jendia jakiteko lehenengo adeiz ikusten dutunak, zeintzu dian zure ezaugarrixak, botako zut, bost gauza definitzeko zure burua. Lehenengo, karakteristika fisiko bat. Vale. Bigarrena, zure izaera definiduko da ben zehose, edo definitzen da bena. A muerte gorretozun zehose, baina en plan, ezin dut gestion hau. Vale. Beldur bat, eta denbora librean egiten dozun zehose. Vale, pixkanaka jungo ga. Bai. Igual jongo ga, baini zu pixak, tartekatzen. Vale, lehenengoa zan, fisikoki edo zeo zer. Nik esango neban, azal morenua. Ez dala nere karakteristika nagusixa. Solarima daukazu etxigan. Ez daukat solarima. Baina, egisa asko gustatzen jatela ondartzara jutia, guzkixa hartzia, eta holan... Euskal Herriko aguraldi marabillosuakin Andoni ondartza. Horgatxe juten ez ni bidaiatzen kanpora, azala jartzeko. Bale, zuria? Negia argitxoen tamainokoa nahi zela. Bai. Argitxo edo iratxo baten tamainokoa. Bai, esateot baietz, egisa dala. Eta oso garro, Bai. Eta, bigarrena zen zan, a ber. Hori, izaera definitzen doztana, zehose definitzen, eski, nahizela oso, asko bizidotela dana. Oso, eski ez da... Intensua. Ez da sentimental, alda izan hori. En plan, eski gaur hau dana, tipo, que emoción, dana. Ja, bizidozula dana holan zu bizian. Bai, gero las hostias a muerte, biziditxoten dramas. Bale, nik... Zaila itxejat, ez dakit oso ondo zela esan. Nik ustot nahi zela bastante salserua. Bai. Ez? Osa, Danian nagola, ez dakit, jendeak beti zate, Andoni, ez dakit zela itxen dozun, sartzezala toki guztietan. Baina onera, a ber,
Baina gero, beti bere zalixa hauan, es que no llego! Es que gisa da, komprometitzen naiz gauza batekin bestiakin eta gero ez toztan baten denborek, baina bueno, bai, nik esango nean hori zala nere hitza. Vale, eta muerte gorretu duzun zeuzi. Autobusean ibiltzia. Ando, nik piba romantizatzen dut. Egotia itxointzen autobus bat etortzia. Hori ja ez, horario espesa, horario sorpresa, es que hori da gauzat asko gorrotu dutena. Nik azeitunak. Edo incluso, egazkin bat hartzen duzunean bebai, bi ordu horrek zarela aeroportuan, da gehiago itxointzia. Hori da la espera. Bai. Nik azeitunak, zuek, enkurtiduak, da, fobia eta funauingo beti jaten dut nik. Bai, funauingo ez da zue, baina, que no puedo, agur. Vale, beldur bat. Nere beldur, bueno, eske nik uste txikitatik ez dakidan beldurra fobia, ez dakizedan, dia erliak. Gainera, alergikoa naiz pikatadei, orduan, erle bat ikusten duten momentuan... Ikusi dozu erlauntza. Pelikulia? Bai. Bai. Eta? Oso guai dago. Te mueres. Oso guai dago. Baina eske ezin dut gauza egalarixekin. Osea, hori da nidaukaten gauza holan, bai. Neria gidatzia. Gidatzia. Eske ematen dut ez da, paniko. Paniko... Osea, uste dut ez da la inbeste ikintzia de gidatzia, da pentsatzia aldotela norbait. Baina hori da askotan ez dozulako itxen. Ordan nik uste dut, beldurrorik entzeko, inbiosuna da, noizean minartuko txia, eta aunque sea, bergaratik arrasatera torri. Ez da nire planinetan sartzen momentuz, osea, beldurrak poco a poco. Ingo dugu praktika pixkatxo bat, zula zai. Zula zai. Eta denborali horien zitzen duzu komento duzu, bidaiatzia guztatu jatzula. Zukaldatzia. A ber, nire sare sozialetan ikusiko duzun bezala, azkenian nik bidaia eta, gastronomia do janarixan inguruan itzen ditut bideuak, eta da gauzat piat gustatzen jatena zukaldatzia, eta esain beste jatia, jatia bai, pila bat, baina askotan da zukaldatzia zeo zer bestiendako, eta hori da, daukaten pasino, eta gainera relajatzea ez da pilat. Biako zupe. Ez benetan. Ez nik hor egisa da oso ondo zukaldatzen duzuela, porque guri karri izan duzku... Zanbiada. Bai, bileretara eta karri izan duzku, eta oso onak. Egisa da, zala, super team dulce. Bai, baina eske hori, ni naiz geixau gatzixa, orduan, gustatzen gata asko postriak eta holan prestatzia, baina gero zain beste jatia, horratxek esate dut, gustatzen gatela itxia bestiendako, baina zain beste nik jatia. Baina, bueno... Gero te adaptas. Ja, pixkatxo bat ezagutu dozku zue, Andrea, Andoni, gutxo gara berazela jungo dan saio honek, eta bueno, ikusi dozuen bezala gu bixok edukisortzaileaga, asko gustatzen jau sarietan ibiltzia, asko gustatzen jau, kotileatzea pixkatxo bat ez, segertatzen dagon, orduan, urrengo atala, esango dugu pixkatxo bat, horti jungo dala. Bai. Baina, zer dinozu? Bueno, ando, eta esan duzun bezala, jarriko pixkat, gure panorama kulturala begira, eta asteburu honetan ospatu da Xilabako finala. Bai, egisa ikusi dut. Xilaba da bertsolari txapelketa bat, Xiberu Alapurti eta Baxena Farroan ospatzen dana, eta ospatu da, kasunetan, Donibane Loizuneko jaialai pilotalekuan, eta isa 2000 pertsona elkartu ziren. 2000 pertsona ikusle bezala. Bai, osea, flipante. Eta gero, ziren, 6 bertsolarixak apuntatu dakatela hemen, porque bestela konfunduen behar naiz. Izan ziren Aitor Zerbier, Elisabet Etxandi, Irantzu Idoate, Maialen Arzaiuz, Maiane Txoperena eta Miren Artetxe. Eta, bueno, pues hemen, hau espatzekoa da, Irantzu Idoate nire oso laguna da narren, Maiane Txoperenak irabazi zegala txapela, eta egon gandonetan itukutuku, eta kontua da, Maiane dala, osea, daukogula lagunak en komun. Bai, daukogula jendia... Osea, bueno, aparte de jaixetan etorri zala, bai, osea, COVID garaixan... 2022 xan, enaiz akoratzen oso ondo. Nik hori dago supernastuta. COVID-a zeuan ondiokan, bergarako jaixak... modu oso arraruan ospatu ginu zen, eta hor seminarixo aretoan inginu zen olako ekintza ezberdinak, eta ostiralean egon zen bertsolari txapelketa. Eta bertan, Maian egon zen. Ba, que fuerte. Es que bergaratik, gubetizatu, bergaratik irtetzen diela los buenos talentos. Total, eta gurekin. Claro. Ba, hori kontua da, Maianek irabazi zebala txapela, eta egon zala, Maialen Arzaiusekin buruz-burukoan, eta, bueno, gai desberdinan inguruan izan berra, pues, euskera... bueno, pues bertako hainbat proiektun aurkabe bai inzen berra, bueno, sentimenduen inguruan, pues nola ez. Eta kontua da, pues bueno, puntuazioan nahiko berdinta egon basan Bixen artian. Bai, Maialen eta Anen artian, pues Maianek irabazi zebala. Eta
junzien 6-5 darela Euskal Herriko bertso txapelketarako zailkatuta. Osea, eta gainera, zeren gehienak emakumeak, ikusten dute ziala. Bai, eske lo más. Eta egarri dute pixkat komentatzeko, Maianen agurran zatitxo bat, esaten da bela, txapela odolezko eta autuzko amatxien dako. Zuek ezina guk eginaz, hain arro zaudetelako. Zuek ekinak guk eginaz, hain arro zaudetelako. Eta pentsatzen gat... Oso politxa. Superpolitxa. Gainera holan amaieria amateko olako egun batei, azkenean hor kriston sentimendu pila bat egoten dala normalian bertsolari txapelketa bat. Ixa 3 ordue. Osea, nik esaten dut, pila guztako jaten jutia ikustera bertso txapelketa bat olako maiakua, baina eske gero ez dakit aguantako nean 3 ordu hor jarri eta... Bai, a ber, azkenean igual pizkatxo bat... Horren da janita eran. Bai. Eske baina... Tipo, olako momentutan da, como, superrisilik egon biada, pentsatzen... Bai, a ber, nik horbet pentsatzen dutena da, gai jartzaian lana, bai? Ze importanti izaten dan, ez? Askotan, izan biadi aktualidadeko gauzak, izan biadi gauzak bertxolarixei, sentsazio eta sentimendu horrek pizteko, lan hori ez da izan bihar bat perreza, Ke ba, nipa, eta batez, niri guztau gatze, egonez pixkat irakurtzen nola juntzen zailua, eta guztau gat... erak, bertxolarixek hartu zebela askotan papela, pues, eren, geixenak, bueno, bai, geixenak ez gaztiak dia, eta hartu zebela, pues, heldu hauen papera, edo, pues, ez dakit, espazio, eta eren gorpuz geratik daren egoera batzuk, eta hori pentsatzen gat super zaila, porque, bale, zukaldo zure ideologia, zure pentsakera, edo dana dalakua, baina gero beste baten gorputzian jartzian, oza, hori, izaten dozuna be, errespetu... Bai, moldatzia, azkenean zure hitzorrek beste baten papelian bezala jartzia, azkenean. Da, eske, esango nean, inkluso pixkat antes de puntu horretatik doiala. Eta... Nik beti izan dut, bertso bat botatzia, iruditzakatela munduko gauzaik zaiena. Azkenien ez kapasa. Batzutan igual lagunen artean, juergan, ez dakize, azte sala... Ni arritmika total. Ni, eske nahi supertxarra. Ni nixot, gaixa jarri. Total, nire bai. Osa, niri abestia gustatze jat. Baina, itxegatena zaila da, hori, herrimak itxia, koherentzia bat eukitzia azkenian danak, eta gainera, holan bote prontuan izatea. Eta eske ez da koherentzia bat bakarrik da, koherentzia bat ez erribikatzea, porque poto eta olakoak eta gero neurrixak bebetin biadia. Osa, sin más, azterkita bat biada da hortarako. Oso zaila eruditzen jat. Bai, eta gero, evidentemente da arte bat, baina arte horretatik, lortzia beste pertsonekin, hainbeste empatizatzea eta kasuanen dean bezala aitortza bat itxia, uste dut, dala, inaldotzuen gauzaik politxena, bertso bat dudatzia, como olako maia baten, bestela, pues, bueno, askotan lagun artian itxen diela, ez, pero... Bai, askotan igual beste modu informal baten, ez? Bai. Eta, pues, pixkatori nahi neban ekarri, hausnartzeko bai, gure kultura, kultura karlo ezberdina dauzkala, eta, pues, euskeratik sortzen dana superpolitxa. Bai. Eta sorionak eman biako jau. Bai, sorionak. Ze gainera, hori esaten notzun, ni, Erasmuseko nire lagun bat, garazi, berez, da bere laguna. Eta nik, hori, atzo edo ereineun, de repente Instagramen edo lan igozan, esan, arai ama, eta, bai, baina lehen egon gana komentatzen, ez? Askotan, 2-3 pertsona edo 4 pertsonan artian, heldu alzala, eske munduko edo zintokitara azkenean. Bueno, bai. Azte zala pertsonat bestiakin erlazionatzen, eta eske dan bezagutzen da. Totalmente, ninke maian ezagutzen dut txope gaitxik, beranea gaitxik, eta, ziren, ostia, que fuerte, eta gainera, bixak bertxolarixak dia, eta dalo, que fuerte, pixkat gogorara zido ez da, honek anaiak, ontxe jatetorri behar izenak, baina bi anai helduz, bat, finalian egon ziela, eta batik erabezizibala, horrek be, izan bida arrotasun bat. Justo familixako bixak, bi anai arrebak egotia hor. Total, nik ikusten nian irantzu ziguala, ni en plan, hola, que es mi amiga, eta dago hor, eta ojalá irabaztia, en plan, me muero. Bai, arrotasuna azkenian emate dutzu. Kristana. Baina, bueno, gaurko saioan ez gabakarrik albiste honetan zentrauko, eta, bueno, pues, demoraldexan jungo esate, demoraldexan ziar, ikusiko zuen bezala, pues, ekarriko ditugu beste albiste batzuk, baina baitxa gai zentral bat. Orduan, nik uste dut ja, eldu dala momentua. Meloia zabaltzeko. Bai, super emozionautan nago gai honekin zuek. Azki, bueno, venga, kareta. Aurrera. Sartagaia. Bueno, Andrea, zuk esan duzun bezala, saio bakoitzak eukiko daulako gai zentral bat, bai? Gero gomidatuak datozenean ikusiko dugu, zela bideratzen dugun, baina gaur, ingo dugu berba,
galtzerdiren inguruan. Vale? Me encanta. Ez dakit, da gauza bat, egunerokotasunean erabiltzen dugula, osea, egunero erabiltzen dugu kaltzetinak, eta, bueno, pixkatxo bat ingo dugu berba... Ingo bai, tortza bat kaltzerdi, porque merecía. Total. Eta, bueno, nik... Nundi datozen, dana. Hasi baino lehen hau, ikusteko benetan izela friki bat galtzerdi xena daukat hemen tatu hau eta galtzerdi. Ja, hori zan behar notzun. Nun insinuan hori, haber, konta diguzu pixkatxo bat. Hau ineban gazte topagunean, hartu neban txandia, tipo, atzaleko esaspiritarako, porque zeuan... Nire ban beste gauza batien, baina ja hartuta zuen eta zenanik, hau, osea, galtzerdi bat me representa tanto, eta gero resulta, que nire bi lenguzinek txikitsuek dauke galtzerdi berdina. Eta da, en plan, toma, eta nik antzerako batzuk ekarri ditut, porque da mi esencia. Baina, bueno, nik daukat ja bat hemen, baina no konta. Azalian daukozu? Azalian, nire jakin ando, zema galtzerdi hauskuzun, porque... Etxian? Claro, bai. Osea, eske, berrogeitik gora, esango neban. Eske, ni ezin izkontatzen, eta baina eske pasada una vergüenza ajena, en plan, ¿sabes? En plan, uste dut, hau estertuko da norbaitek, bueno, eske, evidentemente... Nik eske gainera dauzkat, galtzerdi pila bat, oinera maten dianako lako modernilloak, ez ditutela erabiltzen askotan. Osea, zeni naiz, nahiko basikoa, bueno, ontsi ningo dugu berba, baina naiz bastante basikoa kaltzetinekin. Pentsatzen gatu igual, gaixan sartu aurretik erakusten baitxugun gure galtzerdixak. Bai, hemen ekarritxugu pixkatxo bat. Venga, ingo bat. Daukogu. Bale, ni hasiko naiz honekin, diala kaltzetin batzuk piat gustatzen jatela, dia Costa Rican erosin itxuanak eta dia perezosuak. Bastante te representa. Me encanta. Animalixak representatzen dozta bastante. Bai. Nik lehenengo erakutzeko ditut, honek gerezixenak, eske... Txulisimoa dia. Bai, zuek, eta gainera, momentu bat erokinean, eske, momento, Tumblr aesthetic, eske, que friki zoi. Dauzkat bans batzuk, larrosak eta gorrixak, eta jazten egan honekin, eta geratzen zen super aesthetic. Evidentemente, flipango zue, bai, daukat, 36 taia. Osea... Eske, Andrea, mesedez. Sí, somos, eske... Lehen esan da benian argitxo dala, literal argitxo da. Orduan, pues hori. Vale, honek dia... A ver... Harry Potterrenak dia. Total. Es que... Nik uste dala gauzat igual jendiak ez dakixena neria, baina bastante friki naiz Harry Potterrenak. Para nada, Bai. Eta kaltzerdi honek ikusi nitxuan, holan, denda bat mitiko friki kamisetak, kaltzetinak talan dauzkenak, eta esanan, erosin behar ditu gainera, ni naiz bastante team Gryffindor, eta kolore honek dia Gryffindor. Nik dakiten bat, posik egongo da komentarixo horrek. Orduan, kaltzerdi honek piat gustatzen jat. Bale, nire horrenguak, eski, dia tipo sandia bat, dia la roxak, evidentemente danak dare supererabilita. Ja koloria pixka junin jako, Ez eso, lan zian, tipo pastel. Vale. Eta dauka hemen, satitxo hau, ai ama... rollo transparentia. Transparentia. Bai, eta gero hau, pues, azala izango gazen bezala, eski dia super barregarritxak. Ezinot. Honek... Ai, de aguacate, me encanta. Es que aguacatia da... Bueno, nia, claro... Aguakatia da zeo zer nahiko berrixa. Itxoin, porque ikusi os behan donin kaltzetinak, inbiot gauzat, pues igual ez da nahi txen olako lekuetan, pero es que dauzkat kaltzetinak. Aguakatia dauzko zu jarrita. Ez pizzak. Ai, pizzak. Baina dia tipo igualak. Ostras, super guai. Ba, es que aguakatia lehen hemen esan jaten asko gu txikixak edo super gaztia genean. Eta nik nintzen nian Mexikora Erasmusian, karo, han aguakatia eta pila bat. Eta ordan asintzan jaten, eta gozat, gaur egun, ondiokan, dala nere dietan, osea, super oikua. Baina, osea, esan bida dala, artikulu bat de lujo, eta, pues bueno, bere konsumua be mugatu bida dala, porque galtzerdi honek dia, baina, bueno, galtzetinekin pixkatxo bat jarraitxuz, nik galdetu bida dut zutena da, zure personaliadiakin, ze kaltzetin mota izango zinan, zelako izango zinan. Ui, botatzotela dana. Ni izango nintzen nau, porque ikusi da, berdina. Hello Kitty bat dauka, porque ante todo Flow 2000, panto kulertuko da. Eta, dia, la rosa, que dauke bihotzak. Bai, da oso zu. Dauke gainera, hau, ez rozatzeko, porque... Bastante potolotxua dia, Bai, hori da jatena gustatzen, porque berua pasatzen da, baina... Eta dauke pila bat urte. Eta nire lenguzina garo, pues, dauzke igualak. Ba, nik esan dutzuet lehen, nahiko basikoa naiz, nik uste janzteko orduan ni naiz kaltzetin beltzak, normalian, eta gero udan, eske pinkixak, bueno, eske praktikamente udan ez dut erabiltzen zapatillek, ze beti nago txankletetan edo sandaletan edo lan, baina bestela pinkixak. Eta gaur egun gero ez da gutxe erabiltzen den pinkixak. Bai, ni ez nago pinkixen alde. Eta zengo txuetzea, eske, 2008 batian, izatzen iritzi artikulo bat,
hemen goiena publika usana puntuan. Kaltzetinen inguruan. Bai, eski la obsesión es real. Eta hor, osea, esaten ebana da, como galtzerdi bakoitzak daukala personalidade bat. Eta nire ustez, osea, erabiltzen mozu pinkixoak edo galtzerdi motz-motzak ez tipo, osea, motz-motzak rollo que no se vean zapatillekin, da, osea, berezi... Osea, literal olakoak. Bai, osea, tipo, nire ustez da, ¿qué escondes? ¿Qué escondes? Se van a ir de su escutau. Se van a ir de su escutau. Ando, osea, guazen izatera realistak. Baina, seguztatzegat, ankia ikustia dana libre. Hau, honek ez dago eusten beti. Ja, egori egisa da. Eta jauz itxen da, eta gero itxen duzu rozadura. Bai, hori egisa da. Super deseroso. Eza, gaur egun, gero txua bingo dugu berro horrena, baina gaur egun erabiltzen dian, osea, modan dago, erabiltzea galtzetin, luziak, prakamotzekin, gero ikusiko gaber zuretzat estetikoan edo ez, baina, dauzkatoin galderatxo batzuk. Venga, bat. Andrea, loitxeko, kaltzetinekin edo kaltzetin gabe? Gabe eta poltzaberuakin. Vale. Osa, bakarrik itxemolo, claro. Berez, esaten dabe, galtzetinekin loitxia, ona izan aldala, estudizio batzuk dare, ze esaten dabe, horrek itxen dabela, zure gorputzeko temperaturia regulau. Ja, baina, lo que te suda oinak. Osa, ez ez, osa, que arnaztu inbia dau. Bai, eta gero, ikusi dut bai darela, como parche batzuk pegatze duzula hankan oinan, eta ateratze dutuela mierda guztia, ez dakit oso ondo nola doian. Baina hori probatzeko daukago. A ber, ninzurekin nago, Osa, ados nago, ni naiz loitxeko kaltzerdi gabe. Oin. Ja gauza intimoagoetarako kaltzetinekin bai edo ez? Ez. Hau da, tikitiki miau? Ez, galtzerdi gabe, baina esaskalak moztuta. Hombre, mesedes. Ja, baina jendeak ez da hartzen kontuan, osea, esaskalak moztu. Guazen higienikoak izan. Hor dago gauzat de hankako asaskalak ja, da gauzat kriston naski ematen da bela. Igual, eskutakoa gare itxuta, gehiago ikustera, ez? Ja. Baina batzutan fijatzen, beste pertsonian, hankan. Eta behatzak, tipo superluziak, bueno, en fin, galtzetinak bai, oinak ez. Vale, gero, adibidez, badaren mitiko galtzerdixak, dauzkenak, oza, sartzeko biletzak. Super bai, horrenados, oza, bai. Nik horrekin ezin dut. Bai. Iruitzegat super, ez dakit, a ber, ez da molestautxea, ez da estetikua. Eta oitzen basa, da super erosua. Eta, puntito a favor, goen, con el barefoot edo barefoot, dagoela supermodan, da superona, ez dozura maten oinak, hola, daukazu, hankak dauke, mobilidadia. Ja, bakoitza dauka bere. Ikusten mozu, umedaten oina libre dauzka, oza, ez dauka aputxurrauta, pezuñia. Vale, gero, hor dago, bueno, ez dakigudan mito bat, edo benetan gertatzen dan, labadoriak, galtzerdiak jaten ditzu, bai edo ez? Bai, baina nire txian ez da inbeste gertatzen. Egitxa da, lehen, momentu, oza, garai baten bai pasatze salatan, nire bakero zizeban, hola, zare bat moduan, galtzerdianak sartzeko... Frutia sartzeko moduan, bai. Pero eski, kalaro, nik izatenean, eski, galtzerdianak hain junto ez dia garbitxu berta. Ditu, eski, lehen gorrotuan egon gana berbetan, igual da gauzat asko gorrote dutena... Galtzerdia desagertzia. Desagertzia. Eski, nire ustez, oza, bikote hori galtzen da nian, bai? Oza, galtzerdi pare hori bat galtzen baldin bada, ja bestia hilda dago. Osa, da, bat bestia batekin aldo zura bili, osa, da, lo mismo vale pa un roto que pa un descosido. Hori da beste galdera bat neukana. Osa, galtzerdixak beti parian, edo jartzen dituzu bakoitza de su padre y su madre. Ni normalian parian, porque, adibidez, honek bezala, es que superona da, porque dauke estalbixak. Jartzen dau. Jartzen dau, bakarrik ezin lagunekin egin. Oh. Eta honek erosin ditun Bilboko aldezarreko denda baten, diela, estralarguak, baina hori, osea, nik esan bian notzuna da, esaldixa bali madauke, edo zehose bali madauke karakteristikoa, pues, saiatzen naiz, baina, tio, osea, ez duzu eta behar galtzerdi bat, ez bere bikotia ez dagoelako, a ber, bali madaukazu, hogeta mesortzi desparejauta. Ez que nire ustez ja hor galtzen daudana. Ando, ezin gai izan olakuak. Dana galtzen dau. Ezin gai izan olakuak, ez que pobre, galtzerdixak sentimendu badauke. Bai, hori begixa da. Vale, Andrea, eta zure ustez, ze puntutan egon behar galtzerdi bat? Botatzeko, oza, hau da, ez dakit, transparente egon behar da ja, koloria egon behar jako, oza, ze puntutan, erabakitzen dozu, galtzerdi hau, basurara doia. Hau izan bitena da, bastante kapitalista, eta niko hartzen dut, 40 galtzerdi pare gora eukita, pues ja, pixkat, se supone, no? Baina, eske, ez ditxu botatzen, baina eske berritxoak egiten ditxut. Eta beste geratzen dira hor, eta ja, eta gero ja bestela heltzen da, honek ja dia super zaharrak,
koloria jaten beste gustatzen, bueno, aparta bitzen ditut. Ja. Aparta bitzen ditut edo gero, pues balimano ya tian etxera lotara edo pues dauko getxia bigarren residentzia dauko eta pues horra eramaten ditutan eukitzeko. Hemen, aldabenak... Gurasuen esfortzu askokin, ez da neria esebez. Vale. Bueno, ontxe goiaz pixkatxo bat ikustera edo analizatzera galtzerritxak nundi datozen. Venga, ber. Informa. Noiz uste dozu sortzen diala galtzerritxak edo noiztik existitzen dia galtzerritxak zure ustez? A ver, es que hemen... izan bida da superviejoa dana. Evidentemente ez da izango oinbezela. Baina, claro, mitiko erromatar imperioan eskedan aziren txakletekin. Hori da. Berez, esaten dabe, galtzerrixen oinarrixa edo, galtzerrixak datostela Egipto, Roma, pixkatxo bat garai horretatik. Ja garai horretan berez erabiltzen zutela ezian gaur egun dauzkogun galtzerrixak. Eta galtzerdi ditze zien? Informazio hori ez daukat, baina nik uste dut ezetz. Baina, bai, egoneiz pixkatxo bat ikusten, eta galtzerdixak zian bietzpotolua eta gainontzekoak separauta... Eske bez? Claro, garai horretan zerabiltzen zeben. Zapatilak ez, txankletak, bueno, sandaliak edo. Bai. Baina, eske hortaren indoian, eske lehen listu hau ginen. Bueno, ez beti, ez danian. Baina, azkenian, galtzerdixen historia edo, pixkatxo bat galtzerdixak sortzen dira bat, hankak ez osteko, ez? Pixkatxo bat funtzio horrekin, eta bestalde batetik, bai, rozadurak edo, azkenian ez, hori, txankletak, honek ez datzuna olako gauzekin, hankak ez mintzeko azkenian, ez? A ber, logikoa, azkenian lanerako erabiltzen gozu. Baina hor, gutxo gora bera, erdiaruan edo lan eman zan salto bat, ez? Azten dinean ja, eundura bat, hau da, azten dinean atejer, por así decirlo, hor azten dira ja, benetako... Dauzkenian baliabide gehiago azkenian, no? Baina, zu badakizu lehen zeintzuk erabiltzen zen galtzerdixak. Hombre, lanera zoia zen. Imaginatzen dut konta goztasuna gaitxik, gizonak erabiliko zebela, porque gizonak ziren lan egiten zebela, eta emakumeak etxen egote ziren, y esas cosas, no? Berez, galtzerdixak originalki zian gizonezkoena eta gainera nobliena, hau da, nobliak, eta, igual bezagun baten ingo berba, baina soinekoak erabiltzean, bai, lehen soinekoak... Bergaran galtzerdi asko gongo esala, esan gehin. Bai, baina esan hori, aristokrazia, boteria eta dirua zeukan jendiak erabiltzen zituan galtzerdixak. Da, gero ja pixkanaka juntzan evoluzionatzen... Berrebe inciso bat, eskizan duzu aristokrazia eta etorri gat aristogatos katua, burura. Aristogatos? Hori za pelikula bat? Bai, eski haber, frekiz. No, bai, baina, bueno, eta hori, gero pixkanaka ja evoluzionatzen hasi zian galtzerdixak, ez? Eta gaur egun, eske dago supermodan galtzerdixak, eske gaur egun dauzkogu mota pila batetako galtzerdixak. A ber, eski erakutze egon dana, no? Bai, eta gaur egun ja masa produkzio baten bidez sortzen dira, ez? Hombre, ez dia personalizauak. Claro, lehen azkenean geixenak eskuz, itxen zian, hasiera baten. Bai, eta hori izango ziren, pues, pertsona jakin batzuntzat, ez dut izango a medida sortuta, porque sortuko zen estandar bat, bai. Baina oinbe badago aukeria zukitzeko zure galtzerdi propioak estampauak. Eta are galtzerdixak dauzkena kalefazioa, edo inkluso dauzkena material batzuk usaintxarra ez eukitzeko, hori beste gai bada. Batzuk behar badauke, baina kalefazioan erosezia da, tio, egon da alternatiba gobe bat, no? Eske nik ez da neruango oinetan una calefacción. Bai igual tipo parches de calor, ez da nola dien, bai, egisa... Ez da, ejat esplota biarrankia. Gaur egun bai badarela galtzerdi termikoak da lan, ez da kasuan, nik ustote, azkenian eskiatzera zoia zenian, edo olako herrialdetan hor goixan, kristonotza itxen da bena, askoz behar gehiago dauzkela galtzerdi potente batzuk edo galtzerdi bero batzuk eukitzeko. Hombre, bainizke logikoa da, eta horri eingo da inbertsinua galtzerdi on batzutan, da esgo bezala, 35.000 de mierda, baina, bueno, bai. askotan dala bai beharrak eskatuta, ez? Eta mendauzkata punta bitxikeri batzuk, venga, bota. Esaten notzuna, lehen lujo bat zan, luxua zan galtzerdiak eukitzea, adibidez, erdiaroan galtzerdiak oparitzea opari oso garrantzitsu bat zan.
Osea, san como, gaur egun... Zuretiak erregalatutu nian gau honetan, zuretia izaten da. Galtzerdi batzuk, esan bida eskerrik asko benetan, porque es importante. Gero adibidez, egon gana berbetan, hori, azkenean aristokrazia eta, botere handixa zeukan jendiak erabiltze zebala, hemen jartzen dozku Inglaterrako Enrique Sortzixak, zeukala media bildum erraldoi bat. Osea, honek eukiko zan etxian... Fantasia. Medias beteta. Osea, eukiko zan kriston bilduma. Claro, honei bai ingozotzela a medida, eta incluso, seguro, eukiko zala baten bat urrezkoa. Zemat diru egongo zinen prest pagatzeko galtzerdi batzu gaitxik? Galdera hori oso nada. Nik lehen zandot oso basikoa naiz, nik erozen dut P. eta... Ez dut asko gaztau bihar galtzerdi batzu gaitxik. Hombre, badibez, olako batzuk txulizimoak diala, 15 euro, 20 euro, geixau ez? 20 baino geixau ez noia ordaintzera. Me parece, presio altu da. Bai. 20 euro galtzerdi batzuk, baitu nik erosin itxun karuenak, 15. Bueno. Bai, antzerako parazio. Bai. Vale, eta gero, hemen, beste bitxikeri bat, darela galtzerdi moderno batzuk daukena sillarra, eta honek usain txarra saiesten da bela. Eta nik lehen esan dugun bezala batei baino gehiago ondo terko jakon. Eta ni lehenengo ba, Ez que nik uste dut, usain txarrana, bere esku alda izan, baina higiene egoki bat erabiltzen bozu, eta askotan, gisa da dala pixkat lehen botatzen genuena ez, oera sartzeko eta, Ogunako hogeita labortu balin badauzka, eta zure oinak balin badare galtzerdi baten barruan, 18, pues cariño, nola nahi duzu zaintzia? Baina, dago jendia, azkenean asko izerritzen da bela bani bezala. Nik adibidez asko izerritzen dut kirola itzen dutenian, edo dana Claro, baina konstanteki aldatzen bozu, eta balin badaukazu higiene egoki bat, quiero decir, ez bi ordura galtzerdixak aldatu, porque hori be ez dut uste gona danik. Nik ezakit oso ondo, baina uste dut hor badagola gaixotasunen bat edo zeo zer, nola, nik eta esan geixek izerritzen da bela, edo zure izerdixak bereziki usain oso txarra sortzen da bela, eta hori be, izan bia da, izan bia da kriston frustrantia, Ez da asko higienia gaitxik, baizik eta zure gorputzak... Hombre, eta demora guztien zarela, biziga, behiten gare jendiakin, eta, que huelas mal, edo, ez da gehiago usain txarra eukita, demora guztien eukitzia la sensación de, izerditan nago que agobio, Bai. Eta, komentatzen ginoan bezala, hemen erakutzi ditugu batzuk, baina gaur egun, geroz eta estampau, geroz eta kolore, geixaukin erabiltzen dira, esan aldogu, kristonetako moda bat sortu dala bebai galtzerrixen barruan, ez? Tendentzia desberdin pila bat. Eta, geroz eta geixo erabiltzen dala, merchandising aitzeko, niri adibes, Sara Sosaiak dauka, ez dakit izen aldan izan, baina badauzkatu ere galtzerdixak, dia, la rosak lora batekin, bere kantu batei eitzen referentzia, eta dia superpolitxak. Eta, ekarrian itxun, baina aztu din jat, Seid Festek, bere lehenengo edizinuan uste dut, bebaitara zitxun merch bezala galtzerdixak. Horrek dauzkat, erregala bintzostelako, baina, pentsatze jat, super... marketing estrategia guaixoa, porque badagor, ámbito bat, jatute bajak mundu guztia dauzka, eta ez duzu erabiltzen egunero. Asko aldatu dala. Bai, baina galtzerdi batzuk egunero jaztitzuzu. Izan bezala bai pixka friki, baina... Bai, baina gitxa da, igual geixau lehen merchandisingian erabiltzen zala kamisetak, tote bajak, baina gaur egun igual aldatzen dagoela, bai, gauza guzti hori. Uste duzu tote bajen boom hori edo oin galtzerdi xetrapazo galdala? Ez dut uste. Ez. Zen ikustot, bai dagoela jende bat igual, olako galtzerdi motak erabiltzian aldekoa dala, baina beste jende asko ez ez. Orduan ez dakit... Ustot errezagoa dala, talde baten edo marka konkretu baten kamiseta bat edo tote bat erabiltzia galtzerdixak baino. Orduan ez dakit benetan etorkizuna gongo zan edo ez. Bueno, nik presio begiratuko ditxute igual, hola zuek galtzerdi batzuk. Eta gero, lehen komentau duguna... kaltzetin luziak, ez? Eta dago supermodan erabiltzia. Prakamotzekin kaltzerrixak goraino. Adibes hori, baina oin, sandaliekin edo txankletekin galtzerrixak erabiltzia, hori lehen zan gauzat, esaten nioana degiri total, baina eske gaur egun... Nik nahi xau dut, erabiltzia sandaliekin, edo, txankletekin ez, porque deseruzua pentsatzen jat, baina sandaliekin edo kroksekin galtzerdixak, prakamotzak eta belaunerainoko galtzerdixak. Eta uste dut igual,
zure kasuan edo, pues bueno, depende ze gorputzetan aldala modu baten geratu, baina ni neska moduan identifikatzen izela, praka motzak normalian diela oso motzak, bueno, nire da bena jantzi, baina normalian horrek erabiltzen diela, pentsatzen gat hain zatarrak. Ja. Osea, es que me parece que neri estetikoki gustatzen jatzela geratzen dan. Egia da igual gizonezkotan ez dugula erabiltzen hain praka motz, hain shortak, orduan igual politxoa geratu alda, baina egia nik ez dutela asko erabiltzen. Ja, ez dauka recuerdo. Eta sandaliekin, ez. Osea, neri gustatzen jat sandaliekin hankak libre ukitzia. Ez dakizu? Bai, baina imagino. Arnasa hartzia. Jarriko zute goera bat, eta gureko herrian askotan ematen da, eta askotan itxen dugu. Uda da, zoia txankletetan edo sandaletan kalera, eta sare poteuan. Bai. Eta ja momentu baten, osea, eramaten duzu sudadera bat, jartzen zu jertzia, eta refresko bitxen da, eta hankak geratzen gatu petrifikauta. Bata eratzen oso boltzati zure galtzerdixak, jartzen oso galtzerdixak. Eta hor poteo erdixan, derrepende kaltzetina jartzen dituzu. Que bai, que hori nireko herria normala da. Bueno, a ver, da, no que evidentemente, baina... A ver, gisa da, hankak hotzak eukitzia, dala munduan dagoen gauzai txarrena. Baina, niri superredia, ona pentsatzen jat, alizati erabiltzia sandalekin galtzetina, porque daukazu tapauta, de repente, itxendo berriro berua, bakoitzak itxia dauka, bere gorputzakin nahi da bena. Oin, ni ez naiz horren oso salia. Inbiot, hemendik, bueno, bai, inbiot inkesta bat, habersema jendek erabiltzen daben, itxen daben hori. Zen ikusta baiet. Jarriko dugu gure sarietan, eta ikusiko dugu jendeak erabiltzen daben, edo ez. Bide batez, aprobetxatzen dugu esateko, aldozkuzuela jarraitu gure sare sozialetan, @sartadia. Punto. Oso ondo. Bueno, Andrea, nago super gustora, hemen de chill, esaten dan bezala gai honen inguruan berbetan, baina gu edukisortzaileak izan da, eta salseua gustatzen gaula pixkatxo bat, nik uste dut ja jolasteko dozo zerritxeko ordua aldu dala, orduan pasua bango jaurrengo... Bale, itxoin, hori pasua baino lehen honi bat erakutzi hamsterran galtzerdi honek. Ez mesedez. Ez que, aldi izan zatarrauak. Hori zan benotzun, aldi izan zatarrauak, zeinek esaten dugu hori hamster bat dala. Igual ez da hamster bat, igual da hartz bat. Bueno, ez dakit, dara iztrenau gabe, baina ez que gabonetan paritu bezten nire amak eta da superona, orduan. Bego ikusi, ez da bera bilion diokan. Porque bi etortzen ziren eta bestiak erabili ditut, baina bueno, que grazioso bat. Bueno, aurrengo dugu, jarraituko jokoak. Horrengo atalera. Erronkadia. Bueno, ando, kriston berbetxan da hemen, baina oin, urdurixo jarri behar, porque karri batzut joku bat super divertidua. Venga, bota. Ez da, osea, ez dut nik asmatu, importantia. Dauzkat hemen... Ez da originala orduan. Ez da originala. Dauzkat hemen... argazki batzuk Euskal Herriko pertsona desberdinena asko debagoienakoak dira, beste batzuk ez. Eta orduan... Ezagunak dia berez. Bai. Eta bestela esango nungoa dian eta segindan eren lanbidea edo zeitzen deben. Dauzko hemen, iru katxarrito, uste duzun bezala gerturatu ingo, bestela nahi zeltzen. Eta honek izango dia maixak. Imaginau, ospatu biozu zure urte eguna, jarriko itxungo igual hola. Zure urte eguna ospatu biozu eta iru mai dauzkazu. Eta orduan, inbiozu, jarri, hemen da euskaten pertsonak zeinekin eseriko zituzun. Osa, bakoitza zemaitan jarriko neban? Osa, eskontzat izango basan bezala. Lit, hori, bai. Super ondo, gustatze jau. Bale, hasiko ga, osa, dauzkaten ordenian. Lehenengoa da, Ane Urresti. Ai, Ane! Eduki sortzaia mutrikuarra, gure laguna. Ondo, Ane. Zenbaitan jartzen duzu. Osa, hau ez da nire maixa hori zurira. Aldo danak... Ez. Banamanan junbia da. Bai. Eta gunun gare. Osa, berdin da, ez dago posizioik maixa agertu hau. Bale. Ane jarri biu lehenguan. Bale, gu gare... Vale, Ane dator lelengora. Gu gare antolatzen, como siempre. Ane lelengora. Vale, bigarren, Iratxe Aguilera, kainakai. Ai, da, Iratxe... musikarixa Gasteiztarra. Gustatze jau, Iratxek nerekin ikasi zeban karreran, Bai, agixa da, igual banek isen. Karo, ez dakit zein gehiago godan, orduan... A ber, esan beharra dago, hau dan eskaletan dagoela eta alzebala begiratu, eta ez dugu begiratu, Ez que gustatzen jat jolaztia, bai. Piskatxo bat, jakin gabe. Iratxe jarri biotanekin, nik uste dut ondora emango ziala bixak. Ja, la verdad es que sí. Vale, irugarren daukou Malen osa oinatikua mendi korrikalarixa. Vale, Malen jarriko dugu bigarren maixan. Holan dago, bigazte honetatik gertu, baina beste maixan. Vale. Salseraz, piskatxo bat lehenguan, kirola bigarrenian. Lehenengo maixa alde izan un peligro increíble. Daukou Sotoalde. Musikosak, Bergarako. Vale, Bergarako musikarixak. Jarri bia ditugu...
Osa, bakarri nik edo zube bai. Zuguk nik ekarri Venga, jarri ditut 3. aldatzen juteko pixkat. Vale. Peru Abarrategi bertsolari moduan ekartzen duguena, Aramaixokua. Vale, Peru, Aramaixoa. Jarri biot lehenguan. Iratxe eta anekin. Nik ustot ondo eramango ziala. Iker Iribarren. Iker! Eta noztikoa da, eduki sortzaia. A ber, Iker nik ustot, jendiakin, jendia esagutzeko arazoik ez daukala. Orduan, ane esagutzen da benez, nik jarriko neban... Nik bigarren maixan malenekin. Fua, eta gainera nik uste superrondo pasako zirela. Ondo. Toti Martínez de Lecea. Potxola. Esango neban dala, Gasteizkua eta da idazlia. Gure infantzia irakurri baduzue. Beitu, Toti gustatzen jau pila bat, gainera Totia pertsona bat esperientzia asko daukana bizitzan. Orduan ikustot Sotoaldekin izan aldala pare ona. Imaginau, Toti idazten Sotoalden inguruko novela. Ez que izango zan brutal. Bai. Edo Sotoaldek itxia abesti bat Totin eleberri baten inguruan, edo dan alakoa. Nik ustot hor... Alde irten kolabo. Gertago aldala zehoz politxa. Herrira goiaz berriro, June Nogeiras da aktoria eta bergarakoa. Vale, June, Potxola, Ikerrekin jarri biou. Iker eta Malenekin. Vale. Iker eta Malenekin ondora mango da. Vale. Goiaz, Aitor Bengokin. Las Bengos. Ekarri abian talde guztia, baina eskedia ciento y la madre orduan sentitzen dut, bakarrik Aitor. Gustatzen jau Bengo eta bere musikia. Bai. Bengo, jarri biot Sotoaldekin. Kolabo, ya está. Baina alda izan bakarrik todo musika, Ja, baina nik ustote politxe izan aldala, maiori. Vale. Musikuakin. Bitxor Barandiaran, eskoitzakoa Zukaldarixa. Zukaldarixa. Gauza bat, ze gauza honitzen ditu. No, de competencia. Etorri gure podcastera, mesedes. Vale, karo, hau egon zan berez gurekin Zukaldian, prestatzen gauzak. Bueno, nire supertorpia, jongenean azte buru pasa eta errain nintzen. Lehengo maira doia. Ez que, nik uste dut, Bitxor eta Peru lagunak diela edo ezagunak, no sé por qué. Bai arakoak. Bai. Hemen dauko, Txon Music, Antxon Telleria, humore gillo bezala karri dut. Alda izan edo, zerral, eski nik jarriko neban hau mai guztietan. Bai, nik uste dut, 3 maixetan ondo pasauko zebala, eta ingurukoak bebai. Baina, ez dakitze gaitxik, kolaborazio politxa izan alda Iker eta Antxon. Buah! Orduan. Piskatan lagiratu dekuñauz, zuen baimen guztiakin. Ondo, hor sartzen dugu. Venga, Edurne pasaban Tolosakua, alpinista, eta zueken ikenek izan liburu bat zeukala. Gaurtik aurrera ja bai. Edurne pasaban, jarri bia dugu Malenekin. Vale? Claro. Bai, claro. Malenekin. Osadoia, 2. maira. Venga, ja geratzen gau 3. Iñaki Ferubrena, leitzakua harri jasotzaia. Nire ustez, izan bia supermerri garrixa. Beitu, nik ustot honek be esperientzia ondixa gaukala eta asko aporta baldotzela lehengo maikuei. Bai. Hortuan, jarriko dugu lehengo maixan. De la vida, vale. Eta, eske ya badakitze gertabia da. Amaia Montero! Eta nun dago Leire? Ez dago Leire. Tim Leire be bai pixkatxe bat hemen. Bai, baina nik nahi Amaia karri. Vale. Irungua da, nire ama bezala. Eta musikarixo da. Ekarri behar zinuan Leire eta pixak mai berdinean jarri. Baina, Amaia jarri behar dugu musikarixekin. Sentitzen dut, ez dakiz gaitz. Ematen dugu garela hor multzokatzen gremioka, baina ez. Amaia, Toti... Batzutan sinergiak bai bultzatu miadia. Superrondo. Vale, eta The One and Only, azkena, Panto, irati erauzken gure laguna. Ez que fantasia de persona. Da eduki sortzaia, onjarrikoa. Erregina. Ez que jazzkoin. Nun jarriko zinon. Beitu, eske jarriko nean danetan. Neri egisa da gustatzen jatela gauzak konpensatzia. Orduan, lehenko maixan dare bost, lau, berez, jumbiako zan horra. Baina, bildurra maten dozta irati Amaiakin juntatzia. Ez dakiz egaitxik. Neri bildur gixo emateo ez da, Panto juntatzia Sotoaldekin. Konversazio hori... Ai, eske biou, heteros les gusta. Orduan, sartu bia dugu hor. Bai. Perfecto. Doia eskenengo maira. Pues bueno, holan, nahiko txukun geratu dala. Geratzen gure maixa konpensauta. Ze pentsu jatu jolasa. Guai, gustau jat, pixkatxo bat zaila, bebai, ez? A ber, pixkat, ba, lehenengo alde honetan jendeak ezagutzeko bebai gu. Bai, baina politxa geratu da. Bai, bueno, pues gaurko atalak eman dugu beharreko dana, beti gelditzen gazozen geixo goguakin,
Así que guazen, azkenengo atalakin. Azkena eta etxera. Bueno, zela gustatzen jagun, azkenengo atal hau. Nik uste atal honek momentu pila bat eman bioskula superronak, eta pixkatxo bat jakitzeko zuek bebai, azkenengo atalak eukiko dago estruktura bat, mitiko bronkano, maitxia, bai. Referentziak eta arabia dia, ez? Bai, eta guk onartzen dugu, Eta eukiko ditugu 3 galdera izar, eta orduan, hasiko gu erantzuten gaur, baina, hemendik aurrera gonbidatuak etortzen dienean, 3 galdera honei erantzun behatzue, beraz, adi egon eta etxeko lanakein. Andrea, zurekin hasiko naiz. Vale, baina zuga erantzun biozu. Baina, bisok erantzungo dugu, baina zurekin hasiko naiz. Lehenengo galderia da, momenturen baten, badakigu mundu honetatik joan biako gala, hau da, hilin biako gala, edo hilingo gala, eta hiltzengan momentuan, espero izatia hilin gala eta ez hilin gaitzuela. Espero dugu mendik denbora askora izatia, baina hiltzen zan momentuan, eskela bat inbiada bezuria, zelakoa imaginatzen dozu zure eskelia. Edo ze gustauko jatzen zure eskeliak eukitzia. Vale. Nik hemen esan beharra daukat, nera mai esan dutzala, imian itxula bi gauza, alik eta eskarren, batzala nire eskelia, eta beste bat pankarta bat, noizbait benetan presora mango ninduen. Bai, nera maklipa misean, ez dut inon dio. Baina nire eskelia esango zen, la rosa, bai. Evidentemente, gainera tipo, holan ikusitzen dozu, esageratu behar ridikulua ditzen eskelak irakurtzen, bai. Esango zen, la rosa garriko zean, enbede hola zuek, agur zuek. Ez que total zeona. Eta garriko zean, nire argazki bat, eta garriko, lagako notzen... Gaina tontuan haitzen argazki bat. Bai, bueno, a ver, evidentemente kontuan hartuta, hili naizela, osea, hiltzen manabe bestat izango zen, baina, por causas naturales, lagako notzen, eskatuko notzen ere lengu zinei gaur, gaur edo, itxeko oin marrazki bat, edo pintatzeko zehose random, eta hori jarriko neban bebain eskelan, tipo, izango zen eskela kolaboratibua. Vale, oza, pixka danetik jarriko zinuan. Bai, tipo popurri, hitz gutxi, porque... Vamos, que kolore asko eta gauza asko. Bai, tipo visual. Datia jartzeko, porque, claro... Oza, izango zen zu, baina eskela baten. Bai, txikixa ez, handixa izango, porque... Miopiak... Ondo ikusteko. Oza, pankarta bat alda izan. Ez, porque gero ya, tipo, pankartak arranka utxe ditxue, eskelak ez. Nik, ez dakit oso ondo, baina... Zaiatuko nintzen zuzet desberdina itxen. Orduan, eskela klasiko bat inbiarrian, ikone bana izango zen bideo bat. Ando, baina, bideo bat ezin dozu kalien jarri. Ondio ez galdua ese nivel. A ber, baina, hemendik urte batzutara gu kajaragoia zenean, pues ja gauza horrek egongo dia aurreratuta. Orduan nik uste dut izango zala bideo bat. Ez que baina, imaginau, que tristura. O sea, imaginau, ni nago supertriste. Baina, imaginau, nago ni supertriste, hilindalako nire laguna. Noia kaleitik eta justo dut hor bere hotza, bere horpegeixa, que me está hablando, eta ni, joder, tío, ez da hil bihar ondio. A ber, azteko nik uste dut ez nabala eskelaik eukiko, ze nik ez dut nahi ez enterratzia, ez ebe, oza, niri erre eta bota itxasora. Zuk ez bozu nahi eskela, oza, hileta bat, ezin dozu eskelia jarri? Bai, nik uste dut aukera gongo dala. Vale, importantia. Azkenian eskelak eta askotan, periodikotan eta jartzen dira, ordan, igual zuk ez dozu nahi enterratzia, ez, oza, ez dozu nahi hileta bat itxia, nik ez do nahi elizatik itxia. Nik ez do nahi ez ebe. Bueno, neri itxeko jaialdi bat. Hori bebai. Jaialdi xa, que bueno, neri izango zen egitarau bat, tipo kartel bat, eta hori izango zen nere eskelia. Bueno, nik uste ja desbariatzen ganera pixkatxo bat, Bigarren galdera inbotzut. Vale. Bigarren galderia da, egunen baten kartzelara preso eramaten baldin bautzue, segaitxik uste dozu izango zala. Hau da, zuk zeingo zinuan, ze delitu, edo zeingo zinuan kartzelan amaitzeko. A ber, niri, posible da, por bokazas aldak izan bebai, baina nik uste dut izango izan lageixo por eskandalo publiko de colores. Tipo, ya está. O sea, llevas demasiados colores. Hori uste hor real izango zela, porque gaur daukat jertze larruz bat, eta txamarra urdin bat. Gauzare pixkat ni muy basika. Baina, tio, neukalako jertze bat. Ni etorri neskoloriak neta zuez. Bai, niri uste dut hori gaitxik izango zela, gero bai pentsaot por feminista, baina jendia ez badabila eruan niri ez dut uste, bez? Eta, igual azitunak gustatzen ez jatela esatia erren be. A ver. Batzuk eruango zozen. Ni pixkat zoze fuertia guan eguan pentsatzen, En plan? Osa, ni kartzelara baldi manoia da, baten bat hildotelako. Ando, mani ez nahi mier komplete. Osea, en plan, burua junjat, eta de repente parian topa dutena, akaba windot. Kutsillo batek klak, bueno, ya está. Psikologoak, mesedez? Bai, klinesi psikólogos. Klinesi psikólogos, por favor, gracias. Eta azkenengo galderia, hau da pixkatxo bat, saia erantzuteko. Vale, dare bi aukera eta aukeratu biozu bat. Vale? Lehenengo aukeria da,
Euskal Herrixan bizitzia, baina ez dakizu euskeraz eta ezin dozu euskeraz berbaen, ez dago aukera hori, vale? Euskal Herrixan bizitza, baina ezin dozu euskeraz egin, edo Euskal Herritik kanpo bizi, baina euskera dakizu eta euskera saldozu egin. Vale, hemen bizi ba naiz euskeran kontra nago? Ez, baina ez dakizu euskera eta ez dozu euskera, ez, bai. Vale, kanpuan bizi 100% eta euskeraz jakin eta euskeraz bizi, porque aukeri balin badaukat ona etortzeko edo sortzen bot nire arnasgunia euskeraz bizializateko, ez dut konzibitzen nire bizitzia euskeraz berbain gabe. Osea, ez dut esaten euskera garbi bat soilik euskeraz, porque ez da reala nire kasuan, baina eske zingo neban. Osea, guztiz ados. Alga batera bizi. Bai. Osea, nik ustot nahi xauko nebala, kanpoan bizi, baina behintzat euskera jakitzia eta euskeraz berba itxeko aukera hori eukitzia, eta behintzat ez dakitez, telefonoz jendiakin komunikau, jarraitz bideoak euskeraz itxen, osea, euskerian ere ustez oso garrantzitsua da. Bai. Gure bizitzan. Pues, guk erantzun dugu. Bai. Oin galdera honek zuentzat geratzen dira. Pentsatzen, ze... Eta bueno, pixkatxo bat, amaiera emateko gaurko atalai. Basoko azkenengo tragua. Lagako dugu denboratxo bat, promo pixkatitzeko, orduan nahi bozuzuk hasi. Venga, vale. Bueno, ni naiz Andrea González, sare sozialetan, hola zuek, iruekin, eta gero instan jarriko zuet hemen espixon, porque imposibilia dago eskatzeko. Eta hitzen ditut olako belarretxako txulituak, eta bideoak YouTubeen. Bai. Así que jarraitu, eta erosi belarretxakoak, porque bizin bila naiz. Eta, kiferkario. Honek ez dazta maten eze. Gauzak dien bezala, ez? Eta, pues hori, zuek, posik bizi, no sé. Bueno, ni ibili munduan bezala ezagutzen naiz, edo ezagutzera ematen naiz sare sozialetan, eta bertan ikusi aldozue, bidaien inguruko bideoak, blogak, sukaldaritzarako errezeta pila bat ni gauza jaten, tontuan aitzen, eta pixkatxoa tolan. Oso garrantzitsua da nire ustez euskera bultzatzia, euskal eduki sortzaileei babesa ematia. Eta, bueno, hori dana esan dabe bai, aprobetxatzen dut arte hau itxeko gure promo pixkat, lehen esan bezala, jarraitzeko gure sare sozialetan, nahi baduzku zue ekarpenak egin hori da, edozer duda, edozer gauza hauko zuela, idatzi, bat ematek nahi baldin bagoan bidatu bezala. Proposau. Eta, pues bueno, hemen bukatzen da bai, eskarrak ematia, gure lehenengo saioa. Zuri, bai, ez esatia gaitxik ideia zoro honek. Eta goienai, eskintziaren espazio hau, eta Peru egotiaren horretzian gure txapian zuten. Eta nola ez zuei ikusentzule, pues, gu aguantatziaren, eta urrengo eta lerarte. Eta gure txapalien zutia gaitxik. Urrengo arte! Aio!